Kaixo, ni Marina naiz eta DBH-ko irakaslea naiz, euskerako irakaslea. Niretzako irakaskuntza da lanbide bat baino gehiago bizimodu bat. Nik klaseak ematen gozatu egiten dut, gozatu eta goxatu. Gainera zentzu askotan, ze alde batetikan, nire erronka handiena izaten da ikasleekin konektatzea. Eta ikasleekin konektatzeko, beraien tripetara iristeko, nahi iruditzen zait hori ez badet lortzen, ikaskuntza ez dela gertatzen. Orduan, zehozekin gelditzen badin bada ere, baina saiatzen naiz hori lortzen. Eta gakoa nun da hon, nahi behintzatuen arte funtzionatu itena da entzutian. Hau da, ikasleak entzutian. Eta irakasle batek esango baldin bazian, arazoa da azkana beraien arreta lortzeko edo ez dakit, konektatzeko, nik esango nioke hori, danantzako errezeta magikoik ez da, ikasle guztiak desberdina dira. Baina nire errezeta da entzun behar dela, eta ez entzun edozein modutan, baizik eta entzun aktiboki. Gelan sartu eta gelan dagoen hori entzun, sentitu, energia dagoen. Ze askotan juten gara klasea eta ezin da klasea eman. Paretai ematen baldin baiozu, igual bai, baina bestela inberdezu 5 o 10 minutu edo behar dena gelditu eta aztoratuta baldin badaude, zehose konturatu itezea, energian da. Energia hori aldatu arte, beraiei entzun zer gertatu dan, eta niretzako hori da denbora irabaztia. Beraiek txip aldatzen dute eta gero laneako prest daude. Eta niretzako hori importantea da. Eta gero bestetik, irakaskuntzak dakan gehien gustatzen zaitena da sortzeko eta berritzeko eta formatzeko aukera ematen ditela. Nik juten naiz etxea eta juten naiz pentsatzen, bihar nola emangoet, ez dakiz zer, hau aldatukoet, Twitterren ikusten dut irakasle batekin duen zerbait, esan dut probau ingoet, pixkan naiz metodologia berrien friki bat. Gustatzen zaik gauza probatzea, eta orduan hori ausartu iten naiz. Orduan ez dakit, laburbildu beharko banu guain arte esan detena, esango nuke nire errezeta gixau goxua eta ateatzeko irakaskuntzan dela ikaslei entzutia eta egiten dezun hori egunero pixka bat pentsatzea nola egin dezaket hobeto, egokitu, aldatu eta berritu berbaldin badet berritu eta ausartu. Eta beste gauza bat, ikasleek ematen dutenarekin gelditzen naiz, hau da, espontaneidadia, daukaten zintzotasuna, inozentzia hori, eta horrek nahi ematen dit zoriontasuna, eta zoriontsu naiz, nire bizitan, nire lanbidean.